Goizeko lehen orduetan atertu gabe egin zuen euria atzo Ipar Euskal Herrian, zaparrada mardulak uholdeak eragin zituen Senpereko aintziran, herri urrats jaiaren bezperan, hala ere egoerari aurre egin eta jaiarekin jarraitza erabaki dute antolatzaileek. Arratsaldeko 3:30 joan ziren prefeturako zerbitzuak lakura eta egoera aztertuta eta Senpereko herriko etxearekin hitz egin ondoren gune bakar bat zabaltzeko aukera ikusi zuten eta hala egin zuten. Era berean egitaraua bera ere moldatu behar izan zuten jairako 40. aldia bete zuen atzo herri urratsek, baina espero zutenaren kontrara nahi baino simbolikoagoa izango da, ekitaldi asko ezin izan baitzituzten egin. Herri urratsen antolatzaileek komunikatu bat zabaldu zuten atzo adieraziz galerak izugarriak izan direla, ekarpenak egiteko kontu korronte zenbakiak jarri dituzte eskuragarri eta gaur bizun bidez ekarpenak egiteko aukera ere zabaldu dute. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Herri urratsen antolatzaileek elkartasunerako deia egin dute esan bezalaxe. Uholdeen ondorioz bertamera geratzear egun bada ere, Ipar Euskal Herriko ikastolen jaia egin dute zenbait moldaketekin, halere galerak izugarriak izan dira. Horrez gain euskara hizpide dugula, bada aipatzeko besterik Nafarroan euskara ofizializatea aldarrikatu dute ehunka lagunek. Euskal Herrian euskarazek eskatu die alderdiei ez atzeratzeko gehiago auzia eta bengoz onartzeko lege berria adi. Eta uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdia izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarronumi ezetz benetan euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozantza da euskara legearen mapaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Eta orain hizkuntza eskubideak albo batera gutzita lan gatazketara salto. Greba egun gehiago iragarri dituzte Bizkaiko zahar egoitzetan, elak joan den astean abiatu zuela guztea, eta gaur lab sindikatua batu da. Helburua da Foru Aldundiari zaintzak kudeatu eta zerbitzua eskaintzeko eredu berri bat eskatzea, eta momentu honetan protesta egiten ari dira Bilboko Foru Aldundiaren atarian horrexegatik. Bertan da Aiara de Urreta kazetaria. Eguerdion, Aiara, nola ari da igarotzen borroka egun hau? Kaixo, bai, horrela da, labek greba eguna deitu du Bizkaiko zahar egoitza pribatuetan, eta euren aldarrikapen nagusia da, langileen eskubideak edo baldintzak, zerbitzu publikoko langileekin parekatzea, eta horrez gain ratu duinak eskatzen dituzte. Eta erantzukizuna gainera, Bizkaiko Foru Aldundiari exigitzen diote, baina, bueno, egoeraren berri emateko gurekin dugu Eider Bravo. Kaixo, Eider? Apa, egunon. Bueno, berriro ere greba eguna, ez da, beste greba ziklo bat abiatu duzue. Zer salatzen duzu, ez? Bizkaiko zahar egoitzen egoera kezkagarriaz eta jasanezinaz ohartarazten duzue. Bai, azken finean hemen gauz barriro, ez da ezer aldatu,
gure egoera terriblie da, jarraitzen dago izeten, zaintza duin baten eskubide dekogu eta ez gabizen moten ezin dugu emon, orduen azkenien diputazioa da guztionen errudune, privatizazio bat dauen nien ez zinda bermatu, azkenen gure erratizuek ez die duinak, parekatze bana idogu IFASeko residentzia publikoekin, eta publifikazio baten alde gauz, eta hemen jarraitzen dugu, hori borrokatzen. Eskerrik asko Eider Bravo, labeko kidea, eta, entzun duzu ezta? Azken batean, zaintza sistema publikoa aldarrikatzen dute, besteak beste, hemen Bilbon. Sindikatu bakoitzak nork bere aldetik deitu ditu lan usteak, ela 14 eguneko greban murgilduta dago, gaur manifestazioa egin dute Bilbon ere, bertan izan zara aiara, zer duzu azpimarratzeko? Horrela da, Bizkaiko sare egoitzetako langileek euren aldarrikapenak berriro ere kalera atera dituzte eta elak deituta dagoeneko 50 greba egun baino gehiago egin dituzte eta gainera gaurkoan elak azaldu duenez Bizkaiko egoitzetan 80% azpikontratuak dira. Hau da, 156 egoitzetatik soilik 12 publikoak direla. Horrela, elak zirkitu du zaintza sistema publiko bat eta izan ere salatu duenez egungo zaintza sistemak emakumeak prekarizatu eta esplotatzen ditu. Planteatzen ari garena da egungo zaintza eredua aldatu behar dela. Eta aldatu behar da beste usteko negozio bat izaten. Hori da funtsian hemen planteatzen ari garena. Guk esaten duguna hemen da eta greba honetan ere gauzatu nahi dugun da aldarri hori. Gaur egungo eredu azpikontratatu horrekin bukatu behar dela. Zergatik beste gaur egungo gure nagusiai eta egoiarrei ez zaiela eman beharko litzaieken zerbitzua eta bestalde ere bai, eta hemen atzean dauzkazuen emakumeak eta langileak ez diela aintzate hartzen eta beraien lana prekarizatuta eta lan esplotatzen dira. Bizkaiko aldundiak zesanik badu eta beraien ardurapean dago hemen konflikto hau, gatazka hau konpontzen. Bestadetik 1.040 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatu dute 100 lagunek larun batean. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak hegoaldeko 4 hiriburuetan egindako manifestazioetan zerraiago dakigu aiara. Horrela da, 1.040 euroko gutxieneko pentsioaren aldeko aldarriek berriro ere Euskal Herriko hiriburuetako kaleek hartu zituzten. Larun batean, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak deituta, Donostian, Iruñean eta Gasteizen manifestazioak egin zituzten goizean eta arratzaldean berriz Bilbon. Mugimenduak gainera, larun batean ohartarazi zuenez, gutxieneko pentsioak igoera bat izango du, pentsio reformaren bigarren zatia onartu ostean, hala ere, pentsiodunek salatzen dutenez oso urrun gelditzen dira igoera horiek, 1.040 euroko aldarriatik. Arrakalarik ez! Arrakalarik ez! Jaurlaritza pentsioa bultzatu! Baliabide gehiagoz! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! 1.080 euros! Esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Gipuzkoan bederen eaiotak argi du zein den bere aurkari politikoa maiatzaren 28ko hauteskundetan. Euskal Herria Bildu hala erakutsi du asteburu honetan Arrasaten egin duen ekitaldi politikoan. Jeltzaleen ordezkariek gogor jo dute koalizio abertzaleren aurka eta hari buruz jardun dute agerraldiaren zati handi batean. Urkulluk lehenik eta behin autogobernuaz eta hark udal hauteskundetan ere duen garrantziaz jardun du. Bere hitzaldiaren bigarren zatian mintzatu zaio ordea
Euskal Herria Bilduri. Hainbat etakide ohi koalizioaren zerrendetan doazela eta azken egunetan sortutako sestraren arira 200 zerrendatan izen bat agertzea akatsa izan daitekela, baina 54 agertzea erabaki bat dela esan zuen Euskal Herria Bilduk ere egin du Arrasaten agerraldia eta bertan erantzun zion Arnaldo Otegik koordinatzaile nagusiak Urkulluri. Otegik hauteskunde kanpainari heldu zion esanez lokaztuta egon dela eta dagoela eztabaida politikoa. Bere ustetan Euskal Herrian ez dago ez mailarik, ez gogorik eztabaida politiko jantzirako erne. Lau hiriburuetan, ero gutxienez 3 hiriburuetan, mundu guztia konbentzituta dago, irabazterik badagoela. Hori ja irabaztea da. Atrikako, poltsikoko politikaren aurrean, buruz eta bihotzez egindako politika behar dugula. Gure autogobernua ez da betidanik izan. Eta zaindu, babestu eta eguneratzen ez badugu, arriskuan izango dugu. Gure eskubideekin negozio bat egiten ari direla gutxi batzuentzat. Azken finean, pasarela hau gure ustez da Iruñako herriari, Iruñako jendeari adar jotze huts bat. Hain zuzen ere Euskal Herria Bilduren eta EIOTaren arteko lehia estuena Gipuzkoan izango da. Horren erakusle izan zen atzoko abiek agerraldi bana egin baitzuten Arrasaten, talaia horretan denak inportadu, abstentzioa, kanpainan asmatzeak, zalantzatiak, konbentzitzeak, hautesleen fideltasunak eta barrak edo hauteskunde mantentzen diren joerak. Maiatzen 28ko foru hauteskundeetako lehia horrek zenbait leiho posible irekin eta horietatik begiratzeko aukera ematen du Alan Udane Arbeo, 11 telebistako kazetaria Gipuzkoako makilarengatik lehiatuko diren hautagaiekin izan da gai ezberdinak izpide. Bestak beste bizitzaren garestitzeaz eta krisi aurre egiteko neurriez galdetu dien, baita ere lurraldean zabalik diren lan gatazkezadi. Nik ikusten dudana da krisiak zaurgarritasuna zabaldu egin duela. Eta orain guztiok garela zaurgarriagoak. Guztioi gertatu zaigu elikagaien prezioa igo egin dela, guztioi gertatu zaigu kredituak igo egin zaizkigula, guztioi gertatu zaigu energiaren prezioa igo egin dela. Eta nik uste eta aspaldiko urte askotan ez dela inbeste jende egon zailtasunak dituena bere etorkizuna nolabait marraztu alizateko heldulekuak hartzeko, ezta? Eta nik azpen marra berezia egingo nuke gazteetan. Gazteek krisian eren atzetik baino ez dute ezagutu. Gaur egun emantzipatzeko sekulako zailtasunak dituzte. Gipuzkoan 6 gaztetatik batek bakarrik egin diezaioke aurre emantzipazioari modu erreal batean. Eta emantzipazioa gainera ez da soilik gurasoen etxetik joatea. Emantzipazioa da gazteek beraien bizitza proiektuak askatasunez egin ahal izatea, ezta? Dauzkate soldata prekarioak, etxe bizitza bat alokatzeko edo erosteko aukerarik ez daukate inondik inora, esan genien prestatzeko, esan genien ikasteko, esan genien aukerak izango zituztela eta hau da aurkitu duten eskenatokia. Zanik askotan galdetzen dut, ezta? Nork apurtu du kontratu hau? Gazteek ez. Orduan, zaurgarritasun egoera honi irtenbideak eman behar zaizkio, irtenbideak emanez, aipatu ditudan hainbat eta hainbat kontu hoiei. Nik esango nuke ziurgabetasun baten garaian gaudela, baino ez dut uste momentuko arazoa bakarri da, nik alegia iraganean ere ziurgabetasun asko eduki ditugu eta gaitasuna izan dugu herri bezala aurrera egiteko. Nik leno aipatu dudan bezala gure lurraldeak eta gure herriak oinarri sendoak ditu, ekonomia sendoa daukagu, enpresa sare benetan bikaina, berrikuntzan sekulako ahalegina egiten duena, hor aipatu gure barne produktu gordinaren 2,49% eta Europan punta-puntan gaude
berrikuntzan inbertitzen da, horrek lehiakortasun ikuspegitik sekulako abantaila ematen digu, ekonomia arloan azpimarratuko nituzke horiek, aldi berean ere langabezia tasa 7% dago, baina komunitate sendoa daukagu aldi berean ere, eta gizarte babes sistema egokia beharrei erantzuten diena. Oinarri sendoa beraz, etorkizuneko ziurgabetasune horiei erantzun ahal izateko. Eta hor, lankidetza beharko dugu. Bakarrik ezingo diogu egoera honi aurre egin, eta lankidetzan oinarrituta seguru gaude etorkizuneko erronka horiei ere aurre egingo diegula. Oinarri sendori gabe ez genuke gaitasun hori eukiko, baina zorionez badaukagu. Bidea nolabait bideratuta daukagu, zenbait arloetan, ekologikoan adibidez, aipatu dut ez, beste ekonomia berri bat behar dugu, berdea, ekonomia sekulara eta hori badakigu noran nahi dugun, baina hori noski gure ekonomian arlorreko erakundekin eta eragilekin egin behar dugu adostasunak. Gizartearekin orokorrean zaintza eredua, hori proposatzen dugu baita sozialistok eta nik neu ez, adibidez, gure aurrekontuaren erdia zaintza politikak bermatzeko izan behar dute. Eta hori horrela esan behar da, eta nik uste dut denon adostasuna behar dugula. Hori ere, gure gizartearen egiturak bultzatzeko, bermatzeko, eta bestaldetik, digitalizazioa, inteligentzia artifiziala, hori erronka nabarmena da, gure unibertsitateekin, gure zentro teknologikoekin eta bideratu behar diren politikak izan behar dira. Bestela, zailtasunak izango ditugu. Nik uste dut, ondo daudela jarrita irizpideak, baina hala eta guzti horrelako akordio bat egizan behar du, ez? Bai ekonomia begira, bai enpleguari begira, eta baita ere zantza politikari akordio. Gizarte akordioak, gizarte itunak behar ditugu. Krisialdi aurre egiteko lehenengo gauza behar duguna da sektore ekonomiko indartsu bat, ez? Sektore ekonomiko indartsu batek azken batean ezin krisiri aurre egin diezaioke. Ahulguneak beti daude, batez ere mundu globalizatu batean, baina benetan apustu publikoa baldin badago eta inbertsio publikoa benetan ongi bideratu baldin badago, edozein krisiri eutsi aldiogu eta aurrera egin dezakegu. Orduan hor ikusi behar dugu zeintzuk diren sektore estrategikoak eta ikusi zein neurritan aldundia batean inbertsio publikoa bitartez sustatu eta babestu ditzakeen sektore horiek. Eta mundu mailako, Europar mailako, Estatu mailako, Euskal Herriko mailako, egia dago fiskalki badaukagula kompetentzia hori, orduan bonifikazioak edo laguntzak jarri beharko ditugu mahai gainean, eta gero egia da transizio batean gaudela. Bagian, esate bateako Pasaian portua berritu egingo da, proiektu berri badago, bagian pentsatu egin behar dugu nola egin bazdakit energia berriak eta berdeak ekitzeko portu horretan, eolikoak edo bai olatuekin bat datozten energiak, mahai gainean jarri behar dugu apostu serio bat, gaina agenda 2030 mahai gainean jarrita, uste tortik doala bidea, epe ertain eta luzean, baina epe motzean, fiskalki ikusi beharko dugu ze bonifikazio jarri. Eta honekin kirol arlora egingo dugu orain salto, izan ere asteburuak nahikoa eman du eta jaso direnei erreparatzeko Ane Urkiri kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo Ane, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Tira, hasteko aipatu behar dugu euri jasek eta lokaztiek zaildu dutela aurtengo Zegama Aizkorri mendilasterketaren 42 kilometroko ibilbidea. Neurria egoki hartu jotenak Daniela Oemus eta Manuel Merillas izan dira, ezta? Bai, euri jasa eta esan zeben txingorra, bai, puntu batzutan, baina aipatu behar da, eskorrik alaixak eta ez da saletuak ere zialak ikildu honen aurrian, eta niretzako behintzat ez usteko izan zen, eskorri puntan hainbeste saletu gotia, eta ibilbidean ziar ere oroar, saliak horre gotia, eta itzordu garrantzitsu honetara utzez etxia, ez beti esaten da Zegama dala, eta Zegama dala hori saliengatik izaten da, eta benetan antolatzaileek esaten zeben edizio piku izango zala, eguraldiak horretan lagundu zoan, eta epikua batez ere, azken unera arte zialako erabaki garaipenak ez, batez ere gizonezkoetan Manuel Merillas eta Maroko Arradan Eluzin Elatzaui azken unera arte 3 segunduko distantziak egon zian, Aizkorritik beheraino, eta benetan oso lehia parekatu izan zen, eta gutxi bihar izan zen, esprinian erabakitzeko azken kilometruan Leongo korrikalaixak abiadura puntu bat gehiago ipini zoan, eta azkenean 27 segundu bada ere atea zion Maroko Arrari,
eta beak eramazoan garaipena, 7. edizioa zen Leongo lasterkari honentzat, eta 7. irabazi deu txapela. Eta emakumezkoetan aipatu bezala, Daniela Oemusek irabazi zuen, bere debuta zen, lehen da biziko aldiz Zegama Aizkorri egiten zoala, eta nabarmendu behar da, beak ere zoala sinisten irabazi zoala, iritsi zanean helmugara galdete zoan ea irabazi egin zoan, ze ikusi zoan irabazlien zintxo hori luzatuta, eta ezoan sinisten, beak aipatu zoan, basak isala 6 korrikalari aurreatu zitxula, baina, klaro, ezak isala aurretik zen bazakan, eta dauzia zen, azkenian ezakala aurretik bat ere ez, eta beak irabazi zoala. Eta aipatzeko baita ere, Euskaldunen maila ona aipatuko noan, nerizketan Oiana Kortazarrek 7. postuan bukatu zoan, benetan denbora honakin, eta nik uste nabarmendu behar dela, bai eta Naiare Irigoienek ere, kilometro vertikal ostiralian irabazi, eta igandian 10. postu eskuratu zuen Zegama Aizkorriko maratoian, eta gizonezkoetan beste behin Aritz Egea izan zen Euskaldun onena, baina oso gertutik jarraitzu zion Borja Zubizar eta Azkoitxiarrak, eta Aritzek beak esan dezuan, behigartzen duela ez, azken urteetan gaztiak ere geru eta puntu obion dagoela, eta bere hegemonixo hori, esango dugu Euskaldunen arteko hegemonixo hori, gazte apurtzen jungo dela. Eta veteranoetan, Oian Azkorbe Beitia izan zen lehen da biziko veteranoa, eta horrekin Badinoarrak ere beste txapel bat eskuratu zuan. Maila badago beraz gurean, eta txirrindularitzari helduta berri izan, Reuserrek, edo tira ez zukaian hobeto hozkatuko duzunik baino, irabazi du itzulia, azken etapan eraso eginda gainera, zer dugu hemen nabarmentzeko? Bai, lehen aipatu ez, nik uste kirol asteburu beti izan dela, Euskal Herrixan, bai Zegama Aizkorrekin, baina baita itzuliakin ere, 3 etapa izan dira, eta atzo Donostiko klasikako ibilbidean zigarraritu zian txirrindulariak, eta hemen nabarmentzekoa, Demi Boleinek ez bala irabazi. Esango dugu, iazko edizioan 3 etapak irabazi zoan Herberetarrak, aurten lehen da biziko biak irabazi zoan, hau ere irabazteko hautagaietako bat zameintzat, eta Jaizkibel Gora gainea Anemik Van Bleutenekin bat ere iritsi zan, gero beheranzkoan Movistarrekoak aurria hartu bazion ere harrapoin zion Demi Boleinek, baina azken unian, danak aipatzen dugu, saritu nahi izan zoala, bere taldekide Marlen Reuserren esfortzua gainontzeko lasterketetan, Demi Bolerin baita SD World taldeko lidera, eta hau Reuser esango dugu, bere Boleinen garaipenak diztire egin dezan atzeko lana egiten doan txirrindulari bat dela, eta azkenian Demi Boleinek utzi egin zion irabazten, maila honian zabala erakutsi zoan suitzarrak, eta irabazi ez ezik ere itzulia bere ganatu zoan. Eta aipatuko dugu, Boleinek benetako poza islatu zoala, eta hori ere badala txirrindularitza ez. Askotan pentsatzen da kirol individuala dela, baina horren atzean talde lan bat do, eta atzo SD World taldeko txirrindulariek erakutsi zoen, talde lan hori miresten eta balorian jartzen. Eta hemen aipatzeko, Anemik Van Bleutenen azken lasterketa izan zela Euskal Herrixan, Movistarrekoak aurten erretiroa hartuko dugu, eta nabarmendu zoan, sare sozialetan hona etorri aurretik, sekulako goguakin zabala Euskal Herrixa zabaltzeko, beti ilusio handixein izan diola hemengo errepidetan ibiltzia, eta pena handiz, bere azken lasterketa izan zen gure errepidetan. Eta bestaldetik bukatze alderan futbolean zer berri ekarri dute Euskal taldeek? Berri honak esango dugu. Datorren urtean, 3 talde lehen mailan eukiko dugu, seguru, 3 Euskal talde, Ibarrek igoera lortu baitzoan atzo Granadan berdinketa egin eta Osasunak tamalez galdu egin zoalako Kacerezen, Ibarrek zuzenian igoko lehenengo mailara, iaz jaitsi zan, talde armagina eta urtebeteren buruan igoera berretsi deu. Aipatu bezala Osasunak ez deu lortu, bakarrak lortu alzoan eta Ibar izan da, Osasunak ez deu lortu, baina playoffak jokatuko deu eta bere arerioa hain zuzen ere Granada izango da, kanporaketa horretan. Eta beste albiste pozgarri bat, edo behintzat azken jardunaldira arte bizirik iristen dalako Alabez lehen mailan. Oraindik ez da jaitsi Alabez, gezurra badirudi ere, denboraldi osoan zehar oso gaizki pasatu dugu
talde arabarrak gogoratu behar da 12 puntuko aldia ere bazakala jaitsierakiko eta baziru diela jaitsien gozala eta ezakala zer eginik Inigo Juaristik, baina azken unera arte bizirik iritsiko da, ez daka bere esku hori bai, berdindu egin zoan asteburuan Betizen aurka, eta Villarrealek berdindu egin zoalako baita ere Atletico Madriden aurka, 2 puntura daka salvazioko postu horiek, eta gainera azken jardunaldian Ibaian, Gasteizen, Alamaren aurka jokatzeu jaitsiera postuan daban beste taldia. Hau da, irabaziz gero eta Villarreal edo Huelvako Sportingek galtzen baldin badeue, ez dixo galdixo empateak, galduen bi talde hauek eta Alabesek irabazik, Alabes ere leheneko maila mantenduko dut, orduan lau euskal ordezkari eukiko dugu lehen mailan. Esan bezala, Sportingek edo Villarrealek berdindu eta Alabesek irabazita ez dio balio, ze hiru taldeen arteko puntu berdinketak Alabesi kalte egiten dio, eta orduan maila galduko luke. Beraz, asteburu oso emozio handiko asteburua biziko da Ibaian, eta mantentzia lortzen bera sekulako balentri izango da, ze esan bezala denboraldi erdi eman dugu jaitsiera jaisteko zegoela eta denboraldi osua jaitsiera postuetan. Beraz, hori ere pozgarria, azken unera arte eskuak ez dalako jaitsi eta borrokatzen jarraitzu dalako. Ondo da, Ane, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat, hurrengo arte. Eta kirolaren bueltako azken hauekin iritsi gara, gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara, eguneko elkarrezketa nagusiari bide emateko hauteskunde kanpainan sartuak garela, gaur gurekin Mikel Kolomo izango dugu elkarrezketatu nagusi gisara Euskal Herria Bilduko Lizarrarako hautagaia laster gara bueltan. Kompetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak. Alternatibak badaude eta hoietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu. Solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aritu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Garziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri denok topalekua den geltoki honetara. Amabiterdiak iritsita heldu zaigu eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Mikel Kolomo, Euskal Herria Bilduk hauteskundei begira Lizarrarako hautagaia, ondo etorri gurera. Eta tira ez, 28ko atzera kontaketa martxan dugu. Erronka berri bati heldu diozu oraingo honetan, ez nola aurkitzen zara erronka berri horren aurrean, eta zergaitik jarraitu behar du Lizarran Euskal Herria Bilduk gobernatzen, Mikel?
Bueno, nik eta behin egunon, egia esan nik pertsonalki sentitzen duana dela bai ilusioa, bai plazerra ere ikusita nola talde batek, zuregan jartzen duen fokoa eta zu gautatzen zaituen ere pausu hori eman alizateko eta aldi berean ere erantzunkizuna, azkenean zor diogu herri bati errespetu bat eta horren baitan kokatzen gara. Eta gero honez gain nik uste dut garrantzitsua dela EH Bilduk gobernatzen jarraitzea, azkenean ikusten dugulako bi eredu kontrajarria daudela Lizarran oraintxe bertan, eta gu konsideratzen dugulako nolabait ere ezkerreko perspektibatik eraikiko den gobernu hori izango dela benetan pertsonak eta bere arazoak eta bere eskubideak zentroan jarriko dituna eta horri erantzun egingo diona, ez? Gainera egia da, ez, hauteskunde hauetan foku importantetariko bat badugula Lizarran, ia 80 urte itxaron behar izan zituen Lizarrak beste alkategai abertzale bat izateko, ez da horri izan dugu orain artean Koldo Leoz, nola emango diozu jarraipena, ez, berak irekitako bide honi, zein politika erdigunean jarrita? Nik uste dut oso garrantzitsua dela baloratzea, orain arte edo orain egin dugun zerrenda honek ze perspektiba duen jarraipen politikaren ikuspegitik, ez? Azkenean, esan duzun bezala, duela 80 urte izan genuen alkate euskaldun bat herrian, ordutik eta duela 8 urte arte egon zen trantsizio oso ilun bat, eta bitartean, eraiki zen horri, buelta emateko garaia iritsi zen, ez? Zentzu horretan, Koldo gidatutako proiektu horrek aukera izan zuen, hasteko buelta ematen, hainbeste urtetan zehar eragindako egoera horri. Horrek zer suposatzen du? Adibidez, hirigintza ereduaren ikuspegitik, gauzak aurrera eramatea asko kostatzen dela, ez? Eta gero honez gain, jarraipena emateaz gain, argiago 2023 urte honetan iritsiela momentua aurkezteko talde bat sendoa, ilusioz betea, jende berria daukana, baina baita ere esperientzia duena, ez? Eta zentzu horretan, sektore publiko ezberdinetan lan egiten duen jendea badugu, eragile ezberdinetan ere, eta azken finean nik uste dut pertsonengan zentratutako zerrenda bat aurkeztuko dugula, ez, datorren igandean. Bai, ez, gainera egia da, ez, Lizarrak abertzaletasunean bere horretan simbolismo handia ere badaukala, ez nola erreparetzen diozue horri? Esan daiteke zorionez badugula hiri bat ondareak eta iraganean gertatutako orok kriston pisua daukala, ez? Eta horregatik nik askotan esate dut, ondare hori dagoen kaleetan barna paseatzen naizen bitartean, ez? Askotan oioipurdia jartzen zaidala pentsatzen uste. Eta nola biziko ziren hemen, ze izango zuten buruan eta nola izango litzateke ez guzti hori. Eta nik uste dut, garrantzitsua dela eta aldi berean ederra dela guzti hori hartzea eta gaur egunean kokatzea ere inklusibotasun horren perspektibatik, ez? Azkenean kontziente gara, Lizarran 11 kolore daudela, sektore jende ideologi ezberdinetako jende 11 daudela eta EH Bildu izan daitekeela guzti hori bideratzeko, anistasunaren perspektibatik guzti hori bideratzeko aukerarik hoberenetariko bat. Baina horri tiraka, ez, Lizarran Euskal Herria Bildu ez zen polemika barik iritsi gobernura, azken urteetan ere ez, ikusi ditugu zer nolako ikamikak sortu diren bertan, ez zer nolako oztopoi egin behar izan diezue aurre? Egia esan, nik askotan esate dut oztopoak dauden lekuan, aukerak izaten bihurtzen direla edo aukerak bihurtzean garrantzia ikusten dugula, ez? Eta horregatik azkenean, gu kontziente gara Lizarra bezalako hiri batean ezkerrak aurkezten duen ezberdinen arteko gobernagarritasun horretatik bideratu behar dugula, ez? Esan nahi dut, oztopoak, haude noski, jende ezberdina gara, puntu batzuetan konfliktua sortu daitezke, gatazka sortu daitezke, baina zinez, nik hezkuntzaren mundutik natorrela, zinez sinisten dut guzti horrek suposatzen duela aberastasuna, ez? Orduan, noski, bai, momentu puntual batean ideia batzuk kontrajarri egingo dira, baina guztiaren aurretik daude pertsonen eskubideak bermatzea, ez? Gainera horretaz aparte justu, ez, han eta hemen ari gara hitz egiten kanpaina lokaztu batetaz, ez dakit zuenean nolako eragina izan dezaketen, esaterako ez dupenek ireki ditzakeen eztabaidak, mamuak edo antzekoak, nola izate kanpaina hau bizitzen? Argi dago, tentsio politiko hori nolabait ere erabiltzen dutela bertatik irabazteko zeo zer daukatenek, eta
horrekin loturik zeuzer irabaztea baino gehiago esango nuke eremu hori lokaztu nahi dutenak bertatik zerbait atera dezaketelako, ez? Guk guzti horri ematen diogu daukan garrantzia. Uste dugu, bai noski kontziente izan garela, ez? Jendartearen sektore batek horri garrantzia eman aldiola, baina guk ikusten dugu gehiago erakartzeko edo sortzeko, bai parte hartzetik, bai entzutetik eta bai jendearekin empatia prozesua garatzetik, ez? Beraz, egun hauek, Euskal Herria Bildutik Lizarra nola ari zarete bizitzen? Esango nuke urduriak bezain ederrak direla, ez? Alde batetik, bai, programak prestatu behar diala, auzoetara bidaiak egin, kartelak jarri, bilerak, eta bar, baina zorionez ere, batzarrak ikusterakoan eta jendea nolabait ere erantzuten ari dela ikusterakoan, ni pertsonalki unkitu egiten naiz, eta esate dut honekin, talde honekin, bai, bagoazela aurrera. Programa ipatu zu hortarteka, horretan sartu baino lehen ez, agian azken egintzaldiko balorazio ez labur batei egin albadira ez, alako balorazio laburrak egin da ez, nola bizi izan dituzu azken laburtak, edo zer egin duzu edo zer duzu jartzeko horre balioan? Lehen esaten nuenaren hildora, nik uste dut azkenean kontutan hartu behar dugula nondi gatozen eta eman behar diren pausuek zenbat kostatze duten, ez? Horregatik, hirigintzari buruzari garenean, noski, jende batek esan aldigu momentu konkretu batean ez duzuela zer egin, edo ez dituzuela proiektua garatu edo dena delakoa. Guk esaten duguna da ez barkatu, eredu aldatzen ari gara, oinarrian jartzen ari gara ezkerretik eraikitzen den hirigintza eredu bat, eta hortaragoaz, ez? Eta gero horretaz gain, bai nahiko nukela hausnartu edo batez ere azpimarratu bi ildo nagusitan egin den lana. Alde batetik erronka klimatikoari erantzuten dion guzti horrek, ingurumen sailarekin egin den lan guzti hori balorean jartzekoa, eta batez ere balorean jartzekoa erreskatatzen duelako nolabait ere jendearen parte hartzea. Dela gure proiektu politikoaren oinarri nagusia eta guk fokoa hor jartzen dugula, ez? Azkenean, erronka klimatikoak sortzen zizkigun oztopo edo arazo horiek gainditu ditugu jendearen parte hartzearekin, bai komunitate energetikoa garatzen eta jendea entzuten, eta baita ere, auzoen problematika ezberdinei ere berdin, ez? Azkenean, lortu dugu azken lau urtetan, hori, ez? Jendearen hitza hor egotea, jendea entzuna sentitzea, eta nik uste dut hori dela nabarmendu daiteken ideiarik nagusiena. Bai ez, baina ez duzu bezala hasieran ez, beharrezkoa baduzue guzti honi jarraipena emateko ez, berriz ere alkatetzara iristean bestela, hori ez bada gertatzen ez, zornolako Lizarrarekin topatuko gara? Nik uste dut garrantzia jarri behar dugula, ezinbestekoa zaigu ezkerreko gobernu bat izatea Lizarrako udalean, ez? Eta hori lideratu dezakeen bakarra edo indar gehienez lideratu dezakena Euskal Herria Bildu da, ez? Herriari begira jartzeko. Dena den, hori gertatuko ez balitz, ze perspektibatan kokatzen gara? Argi ikusi duguna da, UPNek edo Navarrasumak oposizioan egin duena izan dela, Euskara bermatzen dituzten partiak ezabatu, berdintasuna jeitsi, pertsonengan pentsatuta ez dauden politika garatzea, eta argi eta garbi esan dutena izan dena, guk martxan jarritako proiektu guzti horiek, kontutan izan gabe onak edo ez diren, bertan bera uztea. Orduan nik uste dut, haserrearen eta zero proposamenen politika batzuk ikusiko ditugula, ez? Horregatik hain garrantzitsua da ere Euskal Herria Bildurekin egotea zentzunetan. Eta, ez, ari horri tiraka ere, osatu duzue, urrengo urteetara begirako herri programa, hor zintzuk dira ardatz nagusiak? Esango nuke ere, 3 ardatz nagusi ditugula, ez? Alde batetik lehen aipatzen genuen guzti horren jarraipena bermatuko duten politika batzuk ematea, erronka klimatikoari dagokionez. Zentzu honetan badakigu trantsizio energetikoaren prozesu hortan erantzun bat eman behar dela eta gustatuko litzaiguke zinez azken urteetan egin den lanari jarraipen bat ematea. Nola? Komunitate energetikoa garatuz, zona berdeak areagotuz eta gar. Honez gain, pertsonak berriz ere, lehen aipatu duan bezala, pertsonak erdigunean jarriko dituzten politika batzuk garatuko ditugu. Hor ezinbestekoa da, bai osasunetxe berriaren sortzea egitea eta baita eguneko zentrurarena ere bai, ez? Eta finean, asko hitz egiten duguna, Bildu politika marko orokorretik dela zaintza erdigunera ekartzea politika publikoen bitartez zehaztuz. Honez gain, harrera hiria ere kontutan hartu nahi dugu,
zentzu horretan politika, kanpo jatorriko pertsonekiko politikak erdigunean jarri nahi ditugu, baina baita ere kontziente gara hirugarren erronka gisa aktibazio sozioekonomikoaren afera garrantzitsua dela. Zentzu horretan, kontziente gara turismoak Lizaran daukan garrantziaz, jasangarria izango den turismo bat, Alde Zaharraren berpiztea, industriaguneen garapena, orduan badugu programa ere aktibazio hori emateko eta bide hortan joango gara. Bai, ez, azken hauek guztiz lotuta hiri ereduaz edo hirigintza ereduarekin baita ere, hor zer nolako erronkak dituzue Lizarran, ez? Gainera orain gutxira ikusi zintugun zu eta beste helako hautagaiak, ez, debate batean murgilduta eta hor ere, ez, hiri ereduarekin lotutako hainbat gako azaldu ziren. Esango nuke hor, hasieran esan duan bezala, bi ereduk egite dutela aurre, ez? Alde batetik eskuinaren ereduak, zeina definitu genezakeen pelotazo urbanistikoen ikuspegitik, kanpo gunean makrozentroak eraikitzetik, etxe bizitzak inorengan pentsatu gabe egitetik. Hau da, eskuinaren eredua izango litzateke kanpotik sortutako eredu bat barrura begiratzen duena, ez? Eta guk beti defendatzen dugu ezkerreko eredua edo gure eredua dela kontrakoa, ez? Kanpotik barrutik kanpora egingo litzatekeen eredu bat. Zentzu horretan esaten nuena, ondareak, Alde Zaharrak, guzti horri balorean jarri behar dugu eta hortik hasi behar gara. Horrela, esango genuke erdigunea, ez? Hiriaren erdigunea berriz sortzea edo berreraikitzeak kriston garrantzia daukala. Hor, gazteriaren pentsatutako dinamika politika batzu ditugu pentsatuta etxabizitza batzuen sorkuntzarekin, baita saltokien berregitearekin, ondareari beste aurrera pausu bat ematen, eta noski, bai, guk bilakatu nahi dugu Lizarraren erdigunea leku goxo eta apropos eta lasai bat bizitzeko, baina ez gain, noski kontziente gara, auzoak ezin ditugula aparte utzi, ez? Eta badakigu gainera, eta hola sinisten dugu, hirigintza eredu hortan, auzoek duten garrantzia ezinbestekoa dela. Esan nahi dut, gure parte hartze politiken bitartez lortzen dugu auzokideek, elkarte batzuen bitartez, hitza izatea zuzenean udaletxean. Orduan horrek suposatzen duena da, egutegi bat markatzerako garaian, erraza izatea haiek entzunak sentitzea. Eta hortan sinisten dugunez horretara joango gara. Ez, auzoak bizigarriago egin aipatu zu, gaztei bideratutako politikak baita ere, ez, baina horregia da, ez, bizitasun horretan gazteengan ere, ez, garrantzitsua dela begiratzea. Zer nolako, ez, gazteriarekin aurkitzen gara Lizarran, edo ez, zer dago rutxune bezala? Badakigu, askotan kontutan hartu behar dugu, udalgintzatik edo municipalismotik garatzen diren politika badutela muga bat, badituztela epe batzuk, eta esku hartzea izan daitekela mugatua zentzu batean. Hortik, ez dut aitzaki bezala aurkezten, baizik eta errealitate bat asumitzeko modu bat bezala. Noski, 11 politika garatu daitezke ikuspegi horretatik. Eta orduan, zentzu horretan eta hor kokatuta badakigu gazteria prekarizazio prozesu batean murgilduta dagoela aspaldi eta emantzipazioa bestalde batetik daukala helburu. Orduan, kriston garrantzia da udalearen esku dauden politikak horra begira jartzea ere. Zentzu horretan landuina bermatzea ezinbestekoa da. Esaten nuena, gu badakigu landuina bermatzearen aldera, udalak izan dezakeen esku hartzea, izan daitekela mugatua zentzu batean. Baina badakigu ere, enpresa berriek inbertsioak egite dituztenean, baldintza gisa jartzea gazteriaren baldintza duinak izatea lan horretan ezinbestekoa dela. Honez gain, etxe bizitzari dagokionez ere, oso garbi dugu etxebizitza gazteei hurbildu bat zaiola, ez? Eta horretarako guk proposatzen ditugun politika publikoak edo etxebizitza politikak izan behar dira ere gazteei begiratuta, baino ez egoera zaurgarrienean bakari daudenak, baizik eta gazteei orokorrean, ez? Horrek egiten duelako eraberritu zonaldea. Eta noski gero, hirugarren sektore edo hirugarren zati bezala, aisialdira dagokionez, guk nahi dugun gazteria da, politikoki implikatua dagoen gazteria, autogestioaren bitartez garatzen dena, eta hartze dituztenak erabakia beraien gustu eta bere aisiaren baitan. Orduan, hortan, gazte plan bat garatzea beharrezkoa da, baina beti ere,
diagnostiko potente batetik, eta ikusita gazteek zer den nahi dutena zentzu horretan, ez? Eta hor, lehentxeago ez, aipatu dituzunen artean, osasun zentro berriez aritu zara, egia da osasungintza badela ez, egizarte honek, eta Euskal Herrian ikusi dugu ez, zer nola dagoen egoera, dagoen erronka handi bat, zergaitik zentro berriak? Jendeak eskatzen duelako. Jendeak eskatzen duelako, eta batez ere osasungintzan lan egiten duen sektoreak eskatzen duelako, eta hori da garrantzitsuena. Argi ikusi dugu pandemiatik eratorritako egoera horien ondorioz zer suertatu den bai etxe ezberdinetan, bai osasun etxeetan, bai ospitalean eta bai orokorrean ez osasungintzaren inguruan dagoen espektro guzti hortan. Orduan horrek sortzen duena da behar berezi berri batzu daudela eta horri erantzun bat eman behar zaio, beharrezkoa diren baliabide pertsonal eta fisikoak jarriz. Gure kasuan osasun etxea eta eguneko zentroaren sorkuntza dira ezinbestekoak. Badakigu, igual, zentzu batean mugatuta gaudela hori guk egitera, baina Nafar gobernuarekin izango ditugun hartu emanetan izango guretzat lehentasuna, eta horrela izan da azken urtean ere. Zentzu horretan osasun etxea eta eguneko zentrua gure apostua da Los Llanos parkean garatzea. Hau baita hiriaren birika, bihotza eta erdigunea, ez? Baina noski gero ere horretaz gain oso garbi dugu osasungintza ez dela bakarrik, edo osasuna ez dela bakarrik, osasun etxera joatea, o osasun zentro berri bat edo dena delakoa baizik, eta dela ere prebentzioa, dela jarduera fisikoa, eta dela jendea konstiente izatea aurretik ere asko agola egiteko, ez? Eta zentzu horretan noski, udaletik azken urteetan martxan jarri ditugu 11 programa prebentzio hortan eta jarduera fisikoaren bilakaeran ara iristeko, ez? Guztiz lotuta badagoena, ez, zaintzarekin bere horretan, hor, batzuk aipatu dituzu, baina zaintzarekin lotuta zer nolako ekimenak sustatu daitezke Lizarran? Nik uste dut, zeharkako transversala diren politikek izan behar dutela oinarrian zaintza. Hirigintza eredu berri bati buruz ari garenean, Euskal Herria Bildutik zaintza dugu erdigunean. Esan nahi dut, zu pentsatzen duzunean ze hiri eredu nahi duzun, hori ere kontutan hartu behar duzu, ez? Askotan gertatzen zaiguna guzti hori eramaten dugula praktika batetara, nun ez dugun zentroan jartzen hori, baina guk egin nahi duguna da, hurrengo legegintzaldiari begira apostu bat horretan, ez? Eta horregatik, aipatzen genuen eguneko zentroa edo aurrendako etxeak, badira nolabait ere zaintzan zentraturiko proposamen batzuk. Baina honez gain, ere oso garbi dugu zaintzaileen jarri behar dugula fokoa, ez? Hori orain arte zaintzari buruz asko hitz egin da, baina ez gara iristen zaintzaileen fokoa jartzera. Guk uste dugu proposamen ezberdinak eramaten baldin baditugu, bai gazteriaren ikuspegitik edo aurren ikuspegitik, zein hirugarren adineko pertsonen gandik jartzen baldin badugu hor fokoa, hor lortuko dugula nolabait ere zaintzaileen eragin bat izatea, ez? Baina honez gain oso konstiente gara, zaintzaileen sektore bat, erabat prekarizatuta dagoela, batez ere kanpo jatorriko pertsonekin lotuta dago baldin badago, eta horrengan fokoa jarri behar dugula, eta laguntza sistematikoak proposatu behar ditugula horretarako, ez? Zenbat eta gehiago bideratu zaintza sistema publiko horuntz, nik uste dut hauen baldintzak ere hobetu egingo direla. Horretaz apartez, lehen ere balorazioan, azken legegintzaldiko balorazioan sartu zenean, krisi klimatikoari aurre egiteaz aritu zara, hor proposatzen duzuena da justizia sozialetik heltzea gai honi nola egiten da hori, eta nolako harrera izan dute, lehenxago ere aipatu dituzun politika horiek, honekin lotutakoek herritarrengan, askotan agian badarilako gai batzuk ez dutu lainbeste menperatzen. Bai, eta aitortu behar dut ere, niri ere horrela gertatu zaidala. Eta azken hilabetetan eta azken urteetan, azken hilabetetan batez ere ikasi duen horren inguruan izan dela, bizitza osoan ikasi duena, baina baiago. Argi dago, azken urtean gertatu zen guzti horrekin, energiaren konsumo eta sorkuntzaren dikotomia hortan birplanteatze bat eman behar dela, ez? Hori fokoan edo erdigunean jarri behar dugu. Trantsizio energetiko bat eman behar da, eta iraultza energetiko bat ere nolabait gertatuko da. Orduan, guk aurrera eramaten dugun politika, batez ere berriz ere eskuinarekin loturiko ereduarekin kontrajarria dagoena, izango da,
udalaren zerbitzua jartzea herritarrengan begira. Hor, komunitate energetikoek kriston garrantzia dute, ez? Eta udalak egin behar duena da, komunitate energetikoen sorkuntza horretan, laguntza eskaini, akonpainamendua eman, eta prozesu horiek bizitu. Azken 2 urtetan izan dugu horrelako dinamika oso bat Lizarran, sortu dela horrelako komunitate energetiko bat, eta gondena da esaten duena, ez? Akonpainamendua udaletik, baina baita ere, baliabidea jartzerako momentuan. Zer da egin duguna? Gu ditugun eraikin publikoetan, saiatu gara fotovoltaika plaka jartzen horrelako proiektua garatzen, eta bertantik sortuko den energia herritarrengana bideratzen. Herritarrak dira horren inguruko erabilpena egingo dutela, baita eraikin publikoak ere. Zorionez, badugu, zoritzarrez beharrean, zorionez esan nahi du, ze badugu hirigune bat oso ondarearen perspektibatik oso garrantzitsua dela, eta lege perspektibatik muga batzu sortze dituena. Horregatik pentsatzen gaudeian nola egin dezakegun, esan nahi dut ezin dielako plaka jarri etxebizitza askotan, ondare patrimoniala dituzten kale hauetan ezin dira jarri, eta bar. Orduan zer da pentsatzen nahi garena, nola garatzen ditugu kanpoaldean egongo diren zonaldeetan, gero barruan etekina atera izateko, ez? Eta badugu plana, baditugu pare bat eraikin horren dituguna jarri plakak, parkin bat estali, eta bar. Eta gero ez gain bestaldetik ezinbestekoa dena dela zona berdeen mugitzea, handitzea eta sortzea. Eta hortan ere berriz ere itzultzen naiz, Los Llanoseko proiektu horrek edo planaren eraberritzea daukan garrantziaz. Tira ez, aipatu ditu programaren puntutariko batzuk, gehiago ere badaude, aipatu dituzu tarteka horrez, harrera herria izatarena, tokiko merkatari izan, bueno ez, kuriositatea baduenak sardaidea ez, izan ere hor, oso txukun, azaltzen zailtzen bezala ziurrenik gai horietara ere ez, ganoraz iritsiko zarete, baina guzti hau eta aipatzen zenuen hasieran parte hartzan oinarrituta ez, egin gura duzuela, zer inportantzia du horrek eta nola egin daiteke? Guretzat ezinbestekoa parte hartzea, herritarren parte hartzea, herritarrak aktibo bilakatzea eta herritarrek ere erabakiak hartzea. Aurreko asteko eztabaidan, gainontzeko egin ginen eztabaida hortan, zirudien batean mundu guztia zera parte hartzearen vanguardia eta parte hartzea horrela eman zuen hori. Eta esaten genuen, guretzat kriston ospatzeko motiboa da, hau eztabaiderako gai bat izatea, zergatik, azkenean gure eredua da hori. Osa, duela 8 urte iritsi ginenean, ez zeuden auzo kontseiluak, ez kontseilu sektorialak, ez aurrekontu parte hartzailea, guzti hori martxan jarri dugu. Hori, orain, jendeak badu aukera, udal ordezkariekin, urtean 3-4 aldiz goteko, hitz egiteko eta eztabaidatzeko. Baita kirol eta kulturaren perspektibatik, esan nahi dut, kirolaren inguruko aurrekontua garatzen direnean, kirol taldeak elkartzen dira mailan, erabakitze dute, eta hartzen dira aldiren neurriak, beti badaude muga batzu, baina hori da garrantzitsuena. Eta politika guzti hauen jarraipena ezinbestekoa da guretzat. Herritarra edo hiritarra izan behar da, beraien inguruan gertatuko diren gauzen, aktibo, erabakigarri, eta hori, beraiek izan behar dira hor egon behar direnak. Orduan, guk duela 8 urte abiatu genuen prozesu honi, aurrera pausu bat gehitzeko edo aurrera pausu bat emateko momentua iritsi dela uste dugu, zentzu hortan. Eta horregatik garatuko ditugun politika beti izan dira herritarrak gero eta parte hartzaileagoak izatera. Hori, bilera gehiago, jaiak antolatzeko garaian. Gaur egun auzo guztiek eskatu dute haien jaiak antolatzea eta guretzat hori kriston pozgarria da, ez? Bai, ez azken finean egiteko beste modu batzuk ez mai gainean jartzea eta zentzu horretan ez Nafarroari ez bere osotasunean begiratuta aldaketa handiak iritsi daitezke edo aldaketa prozesuak martxan dira Lizarratik ez Nafarroara begira nolako ekarpena egin aldiozue horri? Nik uste dut, eta hau zoriontzekoa da, eta ez da bakarrik Euskal Herria Bilduk Lizarran egin duen lanaren ondorio bat, baizik eta esango nuke Nafarroan eman diren aldaketen ondorio bat izan dela boterean egon den jendearekin harreman horien naturalizatzea, ez? Horrek emate dizu aukera, bai Lizarratik Nafarroara begira dauden politikak eta kontrakoak, eta Nafarroatik Lizarrara dauden begira, naturalizatzea, aldebikotasun perspektiba batetik garatzea, eta azken finean Lizarraren pentsatzen jarrita, alik eta hoberena lortzea, ez? Eta hor,
aurrera pausu bat eman da. Eta noski nola ez, Laura azkenean, Laura Aznal Nafarroako hautagaia Lizarraldekoa da, berarekin batera eta zonaldeko herriekin duela 8 urte zabaldutako prozesu hori beste pausu bat eman nahi diogu, batez ere ulertuta Lizarra zonaldeko hiriburu gisa, baino batez ere ulertuta Lizarrarentzat ondo dagoena Lizarraldearentzat ona izango dela eta Nafarroarentzat ona izango dela eta kontrakoa, ez? Lizarraldean gertatzen den guzti hori Lizarrarendako ona izango dela. Beraz, aukera historiko baten aurrean aurkitzen zarete? Bai, ez esango nuke. Esango nuke alderdi popularraren agerpen indartsu horrek aukera lehio bat zabaltzen digula, aukera historiko bat, Lizarran duela 8 urte abiatu zen prozesu horren aukerak egonkortzeko, baina baita ere beste aurrera pausu bat emateko. Azkenean ikusten dugu eskuina nolabait zatituta aurkezten baldin bada, guri ere aukerak emango dizkigula hauteskundeak irabazteko, zerbait historikoa litzatekeena, eta gero beste berriz ere, honez gain, Nafarroari begira ere pausu bat eman behar dugula argi dago. Ez dakit zer erabaki hartuko hien gero, ze akordiotara iritsiko garen mugimendu politiko bezala, baino bai argi dagoena da eta argi ikusten duena da Euskal Herria Bildu Lizarrarako zein Nafarroarako determinantea izango dela. Premisa horrekin eta ikusita ez, mailan gogoak ez direla falta, mila esker Mikel gaur gurekin izate arren, eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Txabaleria, Bruce Lee oso tipo karismatikoa zan, oso maitatua, eta oso famatu egin zan bere esaldia, be water, my friend. Baina, aukeran, be music, my friend. Bideo grabatu deusku Europa 35mm-ek, Sergio Mayeroal dago trompetarekin, animali baten moduen, eta ni gitarra eta hotzean. Bideoa dago zuzenean grabatua. Disfrutatu. Be music, my friend. Gauza da entzutea, epairik ez egitea, bere eskutik eltzea, eta eramaten ustea, libre sentitu, lotzak galtzean usteko, bita josi zatitu, nahi duzuna izateko, nahi duzuna izateko, gozatu katarsia, korputzaren premia, berak eroango zaitu, nahi duzun tokira, ta kanpora maskara, sentitu bere laba, barnera tuta upada. Eizatu, metrika, besarkatu, bere mistika, biratu, bere orbita, aztu ura arren, be music, my friend. Be music, my friend. Kompetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak. Alternatibak badaude eta hoietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu.
solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aritu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Gartziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri denok topalekua den geltoki honetara. Kaixo denoi, Pisi Musika zaleok, Jokin eta Iñaki 6 urtekoa gara, eta gure bideoklip berria, Neoizko kaleetan, ikustera animatzen zaituztegu denoi. Animo denok! Agor! Atzean somatzen ditut izkutuan begira neguko lambro artean izoztuak bezala bileak lurrean irakanak alduzan entzuten ditut txakurrak inguruan burua makurtu eta nire bidetik noa beleak lurrean irakanak alduzan bide gurutzean neoizko kaletan lizunda ilunetan neoizko kaletan galdutan neoizko kaletan lizunda ilunetan neoizko kaletan galdutan argiak itzali dira gauarekin batera Tira, ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Esti Linares eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eguerdion. Eta tira, ez justu asteburu honetan Euskararekin lotutako hainbat ekitaldi, mobilizazio beto esan da izan dira, batetik Nafarroan, zonifikazioaren aurkako mobilizazioa dituzuen Euskal Herrian euskarazek, eta bestadetik herri urratsez, guraldi oso txarrarekin egin behar izan dutena, arazoak tarteko, eta beraz ez, galera handiak eta dei egin dute kolaboratzera, izurri horiei aurre egiteko, ez dakite horiek ikusteko aukerarik izan duzuen? Ni justo asteburu honetan egon naiz nahiko okupauta, orduan ezin dut izan jarraitu, baina bai, klaro, gaur ikusteko pixka bat nola izan den asteburu eta zemotatako gorabehakerak hortatu egin diren, aldez aurretik eguraldia oso txarra zen. Hori aldez aurretik esateko eta egia da mobilizazio batera deitzea eta horrelako eguraldia egitea batzutan eragina deko, egia da egon behar dela sustraian eta implikazio bat herri mailan, baina ulergarria da beste ere ez, eta leku batzutan ezinezkoa zen ez da atera, ez da, kalera, orduan hori eguraldiaren arrazoi galanta bat egongo da, ez da. Baina bestaldetik egia da dagoela sentsazio bat
orain justu hauteskundeak etortzen dira, hainbat justu geuden komentatzen geu zenbat ekitaldi daude orain momentu honetan hauteskundeak direla eta horrek eragiten da como intoxikazio horrela como sentsazio bat zenbat gauzatara joan behar gara, zenbat implikazio maila egon behar dugun, orduan igual justo, egia dauka lotura bat hauteskundeak datoztela eta hortatik ulergarria da aipamen bereziak, euskarak aipamen bereziak izatea, baina egia da, igual justo momentu horretan, igual nahiko erditxota gaudela hainbat ekitaldiekin. Hori aldetik, eta beste aldetik ezinbestekoa da izatea, euskarak bizitzen ari dagoen momentu hau. Eta hortaz egiten den edozein ekitaldi beharrezkoa dela. Ikusten ari da, ez da, galera garrantzitsuak izaten ari garela hezkuntza mailan, eta ez ditugula oraindik ere aurkitu estrategia konkretuak adibidez aniztasuna eta euskararen erabilera bermatzeko. Eta ikusten ari dena da, irakasleok bertan ez daukatela errekurtso nahikorik, ez daudela espazio nahikorik hori bermatzeko, eta hortatik hori ukitu egingo dau sustraitik gure hizkuntza eta kultura, eta modu berdinean aniztasuna bermatzea eta errespetatzea askotan ez da hitzein dugu honi buruz, baina benetan horretarako eztabaida sakona behar dugu, benetan, oso sakona. Eta gero daude zonaldeak, ez da, hainbat zonalde bizi izan duten, ez da, euskararen kontrako jarrera eta baita ere horrela fobia bat ezinbestekoa da ikusteraztea eta bermatzea euskararen erabilera eta euskararen daukan presentzia eta daukan garrantzia. Hizkuntza modun eta kulturaren parte den bestelako elementu oso garrantzitsu bat. Eta horrela da, gure komunikazioa ezinbesteko, ibilbide bat eta tresna bat da, eta nola hitz egiten duen eta zelan hitz egiten dugu asko da, aipatzen ez dena, ez da existitzen, eta horrekin hizkuntzak asko egiten dugu, hizkuntzak egiten duguna da, gu imaginatzea, kulturak eragitea, gure identitateak eraikitzea, hizkuntza eustraien eta gure benetako identitatearekin lotura oso zuzena deko. Eta hortaz, ez da soilik hizkuntzaren bermatzea baizik, eta guk euskaldun modun, ez da, nola errepresentatuko gara eta zemotatako posizionamendu izango dugu, ez da? Gure kulturaren aldetik eta gure hezkuntzaren aldetik. Ez esan duzu nola eztabaida potoloak eman behar diren, eta justu Nafarroan eskatzen zutena zen politikari begirare, hauteskunde kanpainaren erdian, badela orain momentua horiei heltzeko, ez? Eta gainera, hauteskunde kanpaina aipatu dugula, ikusi dugu azken asteetan ere, ez? Orokorrean lokaztutako kanpaina ari diran eta hemen erabiltzen, azaltzeko nolako kanpainari den izaten, eta euskarari ere, ez? Ikusi dugu eskuina eta eskuin muturreko alderdiak heldu diotela, ez? Gasteizen, Iruñean. Bai, nik uste dute ez dik esan duena, ez? Logikoa da, testuinguru honetan, Nafarroaren kasuan aprobetxatzea, euskarale bai agenda politikoan jartzeko. Nik euskararekin uste dute asteburutan ikusi ditugun irudiak, bi hausnarketarako aukera ematen dizkigutela. Alde batetik, hizkuntza bat atzean ez badago estatu bat edo administrazio bat hizkuntza hori normalizaltzen, erabiltzen, bizkat bideratzen, etorkizuna latza edo kolokan oso zagantzagarria da, ez? Hor, Artekik aipatzen zuen, ez dakit euskara irango du, ez? Baina, estatu barik ez da irango, ez? Eta estatuarekin agian ez, baina estatu barik segurazki ez. Eta uste Nafarroan algirak jartzen dela mai gainean, hori urrengo hauteskundeetan, segun zein den Nafar parlamentuaren kolorea eta indar korrelazioa, segurazki tokatuko zaigu kaletatik defendatzea euskara, edo tokatuko zaigu kaletatik defendatzea, baina egongo dira aukerak ere bai instituzioetatik bestelako tresnak edo
edo arauak esartzeko. Eta bigarren irakurketa da, bueno, ere aipatu duena, ikusi duguna herri urratsekin, ze garrantzitsua den ere bai, euskara hezkuntzatik komunitatetik ere bai egotea hor zertatuta. Hau da, oraindik ez, eta ikusi duguna azken urteetan, ze paper jokatu duen ikastolen munduan ere euskararen sostengun eta are gehiago Ipar Euskal Herrian duen beharrezkoa da hezkuntza euskaraz izateko izatea hori behetik sortuta, herrigintzan ordainduta eta uste dute herri urratzen papera dela hori ere bai, bizibilizatzea kooperatiben egoera Ipar Euskal Herrian, ikastolen egoera Ipar Euskal Herrian, eskatzea ere bai hori elkartasuna, jendea implikatzea eta izatea evento bat. Lehenengoaren kasuan ez esan duena, igual, aukeratzea eguraldi honekin manifa, baina gira da testimulu politikoa markatzen duena, bigarren kasu honetan ezin da aldatu, dago ja jarrita eta hori errespetatu behar da, eta zorionez, baditugu tresnak, egonez ginenok, egiteko gure ekarpen bentsat ekonomikoa, eta hor, zehazkak egin du deialdi bat, uste dut erreza dela ekarpen ekonomikoa egitea, materiala erostea, eta balortu ez dena egunean bertan balortzea beste bide batzuetatik, orduan animatzeare jendeari ekarpen ekonomikoa egitera kasu honetan. Bai ez, jeneri gonbite hori egin da eta hizkuntzaz euskaraz ari garela hitz egiten, egia da justu aurreko astean Euskaren Kontseilua zela gaiari heltzen ziona eta mobilizazio gehiago ere iragarri, honek kasu honetan epaitegietatik iritsitako eta asko administrazioko lanekin lotutako hizkuntza eskakizun horien baitan, esaterako bestak beste Gipuzkoan eman dira hainbat azken urte honetan eta euskararen bueltan dituzten iritziagatik galdetu diegu Gipuzkoako makila lortzeko bidean diren hautagaiei. Nik ikusten dut egoera egia esan arduratik. Egia da azken inkesta soziolinguistikoaren arabera euskaraz dakien jende gehiago dagoela. Baina erabileran badaukagula erronka oso handi bat. Eta zuk ongi esan duzun bezala gainera ez dela gauza bera Bizkaia eta Gipuzkoa bereziki, eta ez dela gauza bera Nafarroa, eta ez dela gauza bera iparraldea. Ez da, errealitate ezberdinei erantzun behar diegu, baina nik uste dut herri bezala erantzun behar zaiola gure hizkuntza eta kulturaren errealitateari. Nik ikusten dudana da, hegoaldeko lurraldeekiko Espainiako tribunalek erabaki dutela bereiek hizkuntza politika marraztuko digutela. Eta hori ez da posible. Nik orain dela hilabete batzuk eskatu nion lehendakariari egin genezala herri itun bat besteak beste euskara maite, euskara nahi, euskaraz bizi nahi dugunon artean, baina euskara beste gainerako herritarrentzat aukera, ondare eta maiteko duten hizkuntza izan dadien, ezta? Eta uste dut lantzeko arloak badauzkagula zentzu horretan. Etengabe urratzen da hizkuntza, ezin dugu euskaraz bizi euskaldunok nahi dugun bezala, bigarren mailako herritar egiten gaitu horrek, nik uste dut Gipuzkoak potentzialidadea handiak dituela, eta gehiengo handiak euskarari bultzada emateko, badaukagula euskalgintza antolatu bat, eskatzen diguna gainera geu ere elkarrekin aritu gaitezen, eta euskalgintza antolatu potente horren artean eta gukeu antolatuta eman genitzakela urratsak jakituriatik, dakigunetik, erabilerara urratsak eta jauziak emateko. Gaur egun, Gipuzkoako Foru Aldundiko langileen 87% hizkuntza eskakizuna dauke, beteta. Horrek zer suposatzen du? Suposatzen du gure erakundean euskeraz lan egiten dela eta euskeraz sortzen dela. Hori sekulako aurrera pausoa izan da. Azkeneko urtetan egindako apostu baten ondorio da hori. Horrek esan nahi du,
gure zerbitzuak euskeraz eta gazteleraz emateko gaitasuna daukatela gure langileek, eta beraz, herritarren eta zerbitzu publikoak hartatu behar dituen herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko gaitasuna daukagula erakunde bezala. Hizkuntza ofiziala dugu euskera, gaztelera den bezalaxe, eta zerbitzu publikoek, administrazio publikoak hizkuntza eskubide horiek bermatu behar ditu. Hori oinarrizko kontzeptu bada eta hori oinarrizko eskubide bat da. Administrazio publikoak herritarrak hartatu behar dituenean hizkuntza eskubide horiek errespetatu beharrean dago, eta horregatik egiten da hizkuntza eskakizuna. Gipuzkoako Foru Aldundiak helegitea aurkeztu du Uliespi organismo autonomoan gertatutakoaren ondorioz, baina kezka handia du. Zergatik ez delako kasu bakarra, Irunen gertatu zen, udaltzainekin. Beraz, horrelakoak gertatzen ari dira eta ugarituz ari dira, eta gure ustez erakunde gisa horri aurre egin bertzaio modu bateratuan, gure hizkuntza eskubideak kolokan jartzen ari direlako auzitegitatik. Guk ez gaude euskararen erabileraren kontra, noski ezetz. Euskararen erabilera nolabait areagotu egin behar da, baina hori da importantea. Uliespiko epaiak ez du esaten euskara ez dela eskatu behar. Esaten du ezin dela eskatu 100%. Eta hemen ez gaude euskararen erabileraren talka batean, baizik eta lan baldintzetan. Legak esaten du 165 eskatu behar dela euskara maila bat. Noski, eskatu dezagun maila hori. Horrekin, ados. Baina 100% lanposto guztietan eskatu behar dira horrelako euskara mailak? Azken batean, aigea, iritsigea, 97ko dekretuan, hain zuzen ere, esaten dutena horren arabera legez kanpokoa dela 190 eskatzea, ze berez dekretu horretan aipatzen da 175 edo gehienez eskatu daitekela oposaketa batean, ez? Hizkuntza eskakizuna jarri daitezkela. Egin behar duguna da dekretu hori erreformatu. 4 urte dira bueltaka dabilela dekretu horren erreforma Eusko Jaurlaritzan eta Eusko Legebiltzarrean, eta inoiz ez dute aurrera egiten. Karo, instituzio guztiek dekretu horren arabera iritsigea, dekretu horrek eman zezakena ja iritsigea gainditu dugun neurri askotan, eta hain aigea are gehiago gainditzen, ez? Baina, karo, ez dakago aterki juridikorik aurrera egiten jarraitzeko eta hizkuntza eskakizun gehiago jartzeko edo malgutas edo hizkuntza eskakizun ezberdinak aipatzeko lekua lanpostuaren arabera. Egin behar dena da dekretua reformatu denon artean, adostasun zabal batekin, horrek emango digulako aterkia aurrera egiten jarraitzeko eta ez auzitegietara juteko denbora guztian. Ze ezin duguna administrazio publikotik da atzera egin, ez? Baina dekretuak eskatzen diguna da, indarren daun dekretuak da atzera egitea kasu askotan. Hori ezinezkoa da. Egin behar duguna da dekretua erreformatu, berri bat atera, egungo errealitatea aintzat hartzen duna, baita ere esaten dugu, hizkuntza eskakizun asimetrikoak edo bakarekan ahozkoak edo jarri behar dira, aitortu behar dira, eta horrekin egiten baldin badugu auzietarako bidea moztuko dugu edo behintzat murriztuko dugu. Bueno, badago eskubidea denok euskeraz hitz egin nahi baldin badugu instituzioekin, badago derecho hori badaukagu eta bermatu egin behar da. Baina baita ere, hori bermatu egin behar da, baina baita ere euskaldun edo nahi duenak bermatu egin behar dugu ahal izatea ope batera presentatzeko. Eta gero euskera erabiltzen badugu sumatzeko, gehitzeko, eta ez bakarrik egiteko hauek bai eta hauek ez gehitzeko erabiltzen badugu, seguru presentatzen diren guztiek euskerako nivel desberdinak, baina examen bat edo ikasi egingo dutela gero eta puntu gehiago ukitzeko, baina merito bezerare bili behar da, gaina bermatzeko baita ere eskubidea, denon eskubidea presentatzeko, eta gero euskera ez duena, segurunez kanpoan geratuko da, baina puntu gutxiago dauzkalako, eta horrela da, oso horreza da, bermatu egin behar da alde batetik euskera atentzia ukitzea, baina baita ere denon eskubidea ope batera presentatzeko, eta eske pena ematen dit, gai hau erabiltzea beti konfrontazio bezala, eta eske horrela ez dugu inoiz ere lortuko jende guztiak euskera hitz egin nahi izatea egunero. Orduan uste asko hobeagoa dela eta estrategia hobeagoa dela euskararen promozioarentzat, motivazio hori jartzen badugu edo merito bezala jartzen badugu, eta ez beharrezko gauz bat bezala, ze hori egiten duena da gizartea zatitu eta ez gehitu.
Tira ez, justu egia da Gipuzkoa ez, mintzagai dula oraintxe eta hor bai hautagai guztiek ez, agian Euskararen gatik bestelako harreman bat izan dezakete beste lurraldetan ez bezala, ez dakite atentzioa ditu dizuen zerbaitek bereziki? Atentzia gauza asko, ez da, ni asko, benetan, temoraldia etortzen denean eta hauteskunde garaiak etortzen direnean, bueno, claro, nire ikuspegitik, eta ez da, daukadan ez da motzia da, soziologikoa da, eta bat, flipatzen dut, nola aurkezten duten, baita ere jazkera, nola islatzen duten, zer esan nahi duten, eta benetan aipagarria dira, hainbat gauza. Alde batetik komendatu egin dozuna. Lehen Euskararekin dagoen harremana. Ez da berdina, Bizkaia, Araba, Nafarroa edo Gipuzkoa. Eta hori, edo Lapurdialdea eta Iparraldea. Ez daukagu, ez da konexio, ez da harreman berdina Euskararekin. Eta egia da, Gipuzkoak eraman izan dituen pausuak historikoki, eta sortu egin den harremana alde batetik eta Carlosek lehen aipatzen zuen eta oso garrantzitsua dena da herrikoia egitea. Benetan gure, ez da, sustainian eta gure kodigoetan eta gure kulturan eta gure herriko kultura gisa eta bezala eta eskubide bezala ulertzea. Eta hori da, txiki-txikitatik jasotzen dugun, nala zerbait gure inguru giroan bizitzen dugu, zen eta piniko da, nire egoera bezala, nik euskaraz hitz egin dut eta ikasi egin dut, baina gero nire inguru giroa eta ni bizi izaten naizen herrian, euskaraz da mintzatzen. Eta euskaraz egiten baldin badozu, lekuan, atentzioa deitzen dugu eta begiratzen dugu. Orduan, badago, eta dago, baita ere, gure harreman pertsonalekin lotuta dagoen zerbait. Nola lotzen dugu euskara harreman pertsonalarekin? Dago, benetan, zerbait askoz ere sakonagoa dena, ez dela soilik, egin behar ditugu hainbat formakuntza boltzatu behar dugu, derrigortu, ez dela bertatik jun behar, baizik, eta nola sortatu eta herrikoia bihurtu. Eta hori adibidez Gipuzkoaldean nik uste dut, da zerbait pasatu egin dutela, eta daukaten beste harreman bat, eta ia da nik uste dut hiriburuaren aldean, batez ere Donostia aldean, poliki-poliki da, eta hor batez ere eragin oso zuzena deko turismoa, dauka eragin oso zuzena kapitalismoa, eta bestela eragina, non poliki-poliki baztertuta ikusi egin da euskara. Baina badaudele beste nozen alde bat, non benetan, izaten da, gertatzen ari da, eta hor bai uste dut, eta oinork ez dugu horri buruz hitz egin, dala, nola lehen, aipatu esan dut moduan, oso txikitatik jasotzen dugun, eta harremana sortzen duguna. Eta nik eskola askotatik pasatzen dudan, eta oso desberdinetatik. Eta ez da, izatez, ez da, herri horietan euskaldunak direnak, eta euskaraz mintzatzen dutenak, nabaritu izan dut, aldaketa oso aipaigarria. Eta bakarrik hitz egin behar da irakaslekin. Eta irakasleek zer esaten duten, eta zer ikusten adi duten geletan. Eta horrekin, erronka horrekin, uste dut, ez dutela benetan horre buruz lan egin, edo hitz egin, edo bestelako estrategiak burutu. Gero oso aipaigarria da partidu bakoitzak hartzen duen posizionamendua, ez da? Eta niretzak hor, behin, badakigu PPk ez da, gai honetan guztiz galduta ikusten dela, eta ikusten zen, bakarrik, fizikoki nola espresatzen zen, ez da, eta zer esaten zuen, ikustiz galduta zegoen gai honetan, eta ez dute bidea ikusten, eta hor daukan, uste dut, ez, PPk daukan, erronka ezkeia da nik uste dut horri hasta galduta ikusten dute Gipuzkoaldean izatea aulkirik edo bestelako botere gehiago, politikoki hitz egin da. Ez dute ikusi haien lekua, ez dute aurkitu, ez dute harreman hori jorratu, zen eta hainbat Gipuzkoaldean gertatzen diren, hainbat sustraian geratzen diren, hainbat gauzekin guztiz kontra eta talka egiten dute, guztiz zuzenean. Ordan logikoa da lekurik ez izatea horrelako diskurtsoak. Ben, PPren ez da, ikuspuntua edo diskurtsoa aztertuta, niretzeko oso aipagarria da alde batetik EAJak egin duen diskurtso hain tradizionala eta zentrista eta inondik ez ikustea aldaketak egon beharko lirateken. Egin diren aldaketak ondo dago, administrazioak asko aldatu egin da, eta ikusten dugu ona geratzen gara. Oso posizionamendu tradizionala eta gainera jerarkiko batean ikusita. Eta aipagarria da, gero hori boteria izanik zer ekartzen dauen. Gero bestaldetik,
baitare hartuko nuke Elkarrekin Podemosen daukal lekua Euskadi mailan eta ja konkretuki Gipuzkoaldean. Baita ere uste dut haiek galdu egin dutela, orain dela asko, gutxienez batez ere, uste dut Eustatuan baita ere, galdu egin dutela haien posizionamenta eta norarte, ez dute jakin zein zen bere lekua, eta leku batetik eta bestetik jan egin diete, haien zeukaten igual diskurtso, posizionamendu, eta klar, euskararekin daukaten posizionamendu eta diskurtsoa ez da argi geratzen. Eta ez da argi geratzen bakarrik euskararekin. Gertatzen zaizkie, ia politika egintza guztiarekin, eta alde gehiago foru aldundiak, eta orain konkretuki Gipuzkoako foru aldundiak dauzkate erronka oso garrantzitsuak. Nik batez ere jakiten dut gizarte zerbitzuekin gertatzen ari diren erronkak. Zen eta hor gertatu egin dela zentralizazio, gehiagizko deszentralizazio bat edukitzea. Eta baita ere subkontratazio asko. Horregatik, foru aldundiak dauzkaten erronkak, bereziki ez da bakarrik euskararekin, baita da gizarte zerbitzuekin birmoldaketa garrantzitu da beharko lukete, eta bestelako zerbitzuak oso ondo aztertu. Eta hortatik adibidez Elkarrekin Podemos uste dut guztiz galdu egin duela bere presentzia, bere diskurtsoa eta hotza. Ez dute jakin non ipini eta badirudi olatuak eramaten dituen diskurtzora moldatzen direla. Orain esaten dugu hau, ona moldatzen gara. Eta ora bestea eta ora bestea orduan. Norarte hori galduta, ez da argin geratzen zein den haien lekua eta non posizionatzen diren. Eta gero, baita ere, baina PSek daukan jarrera euskararekin eta daukan politika euskadiko politikek ganintzarekin ez digu zebez harritzen, badakigu zein den. Badakigu zein den eta haiek ere badakite zein den haien lekuan Gipuzkoaldean. Eta hor, diskurtza eta hotza ez dute lortzen haien harremanerekin. Baina bai egia da, paigarria guri dute izat hori. Immobilismo hori ez da, EAJ-aren aldetik, eta gero Elkarrekin Podemos ez dutela inongo lekua aurkitzen. Gainera egia da, gian garai batean eman alzuela Elkarrekin Podemosek Euskal Herria Bildurekin edo ez lehiaren bat izan ezakela, bintzat ezkerreko politiken aldetik, baina ez, horretatik kanpo geratu da. Ez dakizuke nola iristen diezun alako adierazpenoi? Alde batetik, uste dut ja, badela, nire bintzate ikusten indargune moduan, hautagai edo indar politiko guztiek izate aukera, bentsat euskeraz aritzeko eta iritzi bat emoteko horren inguruan, ze beste herrialde batzuetan alderdi batzuk ez daukate ez da ordezkari bat euskeraz aritzeko. Eta nik hori, askotan, entzuten duan adiz Iturgaitz euskeraz egiten, esaten dut, bentsat egiten du ekarpen bat zentzu horretan, erabiltzea euskara eta adieraztea. Orduan, hori lehenengo nabarmentzako eta gero bai bitxia, uste, nola ikusten diran ez, banan nola juten den diskurtsoa bakoitzak eramaten bere politikara eta horrela, eta niretzako Euskaren inguruan, nahiago nuke gehiago euskalgintzako edo arituak diren pertsotan ustea hartu behar diren erabakiak eta horrela, eta ez horren beste politikan, baina ere, ikusten danez, bakoitzan dena kokatzen du eta nori begira dagoen hitz egiten. Eta horre adierazgarria, adibidez, Maialenek bai aipatzea ez, Gipuzkoako potentziala, euskalgintza, hortik etorren aldiren aldaketak, gehiago herrigintzan oinarrituta, EAJak estik esan duen moduan, beti da, esan duenean, euskara, administrazioan dauden langileak badakite euskaraz, eta orduan berez erabiltzen da. Euskaldun guztiok badakigu, euskara jakitea eta euskara erabiltzea ez da berdina. Eta are gehiago administrazioan edo zandik egunero bilera teknikoetan gaude euskaldunok eta askotan norbaitek esaten du nik nahiago dut erderaz egin gai hau menperatzen dudalako hobeto gaztreraz. Hori, erabiltzen dugun, euskara erabiltzen dugunok ikusten dugu egunero. Eta gero da sartzen da pizka bat PSE eta nire ustez ere Podemosek erosi duela ere marko hori legeari begira, legea aldatzen badugu, dekretua. Euskaren afera konponduko da zen dekretu batekin, listo, baina
Badago ere egon barko zen gogoeta sakon bat, eta hori. Eta gainera hori, APS kokatzen duen moduan, ez, guztiak izan behar dira euskaldunak. Hombre, administrazioa malin baso delanean, bai, zalantza barik, handor da zure bezeroa. Gu, ez, herritarrek daukagu eskubidea euskaraz aritzeko, gazteleraz, bi hizkuntzetan berez, dauden langile guztiak, bebi bat, perfil minimati izan barko lukite. Eta gero ja amaitzeko, PP-ren aurrekoan gainera diskurtso horren inguruan ez guztiok daukagu eskubidea ope batean parte hartzeko, barkatu. Guztiok ez daukagu eskubidea ope batean parte hartzeko. Ez bakarrik, jakin behar dizulako hizkuntza edo, baina beste formakuntza batzuk ere egon behar dira, beste aurrekoan ere zare zoretan ez dakit nork izaten zuen, eta niri egin zidan grazia ere bai, ni udal arkitektoa nahizelako. Guztiok daukagu eskubidea udal arkitektoa izateko, nahi dute arkitektoa izan. Hombre, baina minimo, karrera beharrezkoa da. Horren hemen da, berdina ez, PPK ez, neoliberalismaren funtzioan dago hori ez. Eskubidea ez da euskaraz aritzea edo hizkuntza eskubidea da, ope batean parte hartzea. Ez, barkatu. Kontua da hori marko zeina gaindituta, hegemonikoki, eta oraindik gaude hizkuntza eskubideak kokatzen parametro interesatu batzuetan. Hori da niretzako alde txarrena, gaudela zabidatzen gauzatzen nintzako izan marko zirela eskubide, ez dakite, oinarrizko eskubideak. Bai, ez dira, edo nola ere argi eta inkestei bai irakuste dute Gipuzkoaren kasunetan ez, lehia ongo dela EAJ eta Euskal Herria Bilduren artean, ez, nagusitasuna ematen zaio EAJ-ari, baina tira, ez, esan genezake partidarik ere hor egon daitekela, ez dakite jende asko, eta EAJ diez badabil asko, ez, abstentziora begira edo mobilizazio horretara begira hitz egiten, ez dakite uste duzuen jende gehiago animatuko dela bozkatzera, egia da, agian ez lehi handiagoa ikusten denean, jende animatu daitekeela gehiago bozkatzera, ikusten badute bestela ez, jarraiko hortasun bat izango duela EAJ, agian etxean geratzen dira? Horretan ez da, eta batez ere abstentzioa ekartzen ditu faktore asko. Alde batetik dago desafekzio oso garrantzitsu bat, eta desapego oso garrantzitsu bat politikarekin. Eta ez dut bakarrik ipiniko zen, eta askotan ipintzen dugu begirada gazteengan, eta nik uste ez dagoela bertatik, izatez uste dut gehiago dago helduen artean desapego hori, eta askok igual sinetzi egin dote, pentsatu egin dote, boskatu egin dote, eta ikusten dutenean askotan ez inora, edo haiek esaten zuten edo komentatzen zuten, aldaketa batzuk ez direnak sartzen, ez direnak aipatzen, orduan horrek eragiten dau desafekzio eta desapego hori. Nik bai ikusiko dut desberdintasun ugari bat herri mailan eta foru aldundietan. Zergatik zen eta foru aldundiak gizarte mailan oso urrun ikusten den instituzio eta sistema bata. Oso urrenekoa. Bakarrik ez da bereziki igual bertan lan egiten, edo ikusten dugun lan eskaintzan, lan saia, ikusten dugu zen motatako ekintzak egiten dituzten, eta zein garrantzitsuak diren gure foru aldundiak. Eta hor, lan oso importante bat falta da. Ekartzea zer egiten duten foru aldundiek, zein garrantzitsua den, eta baita ere Euskadi mailan foru aldundiek daukaten historia, presentzia eta eragiten duen estruktura desberdina ulertu egin behar dugu, bestela ez dugu gure, benetan gure ongizatea eta gure kultura eta gure struktura ezagutzen, eta hortatik bereziki nola antolata dagoen Euskadi, ez dugu ez dauten, eta ez dago gure estatuaren berezitasunak ulertzen eta bermatzen. Orduan, hor falta da lanan asko. Nik uste dut bai egongo dela partea idetzak gehiago, adibidez herri mailan, eta herriak edo adibidez gure herrietan gertatzen dena oso hurbileko gauza ikusten dut, eta gainera guk asko nabaritzen dugu, zerbait aldatzen da, zer egin duen honek, beste honek egin dugu eta beste honek joan da, eta hortatik, eta hori oso hurbiletik ikusten dugu. Estatuaren autoeskundeetan oroko arragoak direnez eta adibidez komunikabidetan gehiago hitz egiten denez horri buruz,
Ez dugu igual, aginean hurbil ikusten, baina, bueno, hitz egiten da asko horri buruz, orduan. Bago beste afekzio bat, baina Foru Aldundian oso desezagunak dira. Eta hortaz ulergarria da abstentzio bat egotea. Nire aldetik nola ikusten dut, nik uste partidu batzuk aprobetsatzen dute desafekzioari. Eta ez badote bozkatzen, gauzak mantentzen diren moduan. Ez badugu ezagutzen zer gertatzen den edo zer egiten duten Foru Aldundiek mantenduko dira, oraindik ere daudezen zerbitzuak eta ez dira gauzak aldatzen. Orduan, badago baita ere interes politiko bat konkretua dena, eta niretzako nahiko maltsurra den atzean dagoen, ez da? Diskurtso hori dala, ez dugu hainbeste ukitxoko hau, ez dugu hainbeste ikusteraztoko hau, eta horrela dauzkagun batez bereziki partidu batzuk daukaten boterea mantentzen dute. Ez azken finean, abstentzioak ere bozkatu egiten duela bere horretan. Bai, abstentzioa eta horrekusten da, hauteskunde hauetan abstentzioa izango dela oso altua, eta igual, inkluso datu historikoetan kokatuko gara. Abstentzioa nik askotan esaten dut, dauka lotura zuzena egoera sozioekonomikoarekin, badago lotura zuzen bat, eta auzo langileetan eta pobreetan abstentzio altuagoa da, eta aztertu balko nuke zergatik ematen den abstentzio bat, segurazki estik aipatu duena, ez ezagutza, eta bueno, zuk ere esan duzuna, ez badago lehiarik igual ez daukan motivazio berezirik, baina gero badaude beste elementu batzu direla, duzun ikasketa mailak, formakuntzak, interese vitalak, eta segurazki ere olako ez, hauteskundo polarizatuetan edo orokorretan jende bat mugitzen da argiago ikusten duelako bere bozkaren norabidea eta bestelako hauteskunde batzuetan ez eta gaiak izan oso gertukoak igual ez du bere burua behartuta ikusten edo ez daka konfiantzarik edo uste du ez duela ekarriko bere bozkak ez duela ekarriko aldaketa handirik. Nik baina uste dut gero eta gehiago abstentzioa eragiten duela alderdi gehienetan beti egon da, batzuk ez, abstentzioa beti da ezkerraren kalte. Normalean auzo langileetan suposatzen da ezkerreko bozka indartsoagoa dela. Bai, ikuste ezagun non dagoen boz eta kanpaina egiten, segurazki nire auzoan ja bi aldiz egon da. Segurazki badakilako ere bai, hor dagoela kaldo de kultibo, edo, bere buruan hori dagolako, beste batzuei dagokigu hori ikiditzea. Eta ari gara ikusten eskumaren diskurtsoan. EAJak dago etengabe interpelazio bat egiten abstentzio hori ikiditzeko edo bentsat diskurtsiboki, ez dakit gero estik izaten duena, gobernuan dagoenari igual abstentzioa ondo etortzen zaio. Bai, ez dakit. Nik ala ere, uste dut dudarik gabe lehia dagoenean jende gehiago aktibatzen da. Eta uste dut Gipuzkoa dela adibide bat, Gasteiz dela adibide bat, logikoa da. Baina gero kanpainan nekin ere nago oso harrituta, nola, eta niretzako pizkate baten ipena zenik, oso, sinisten du municipalismoan eta udalgintzan, eta, gustatzen zait gertuko politikora, eta uste dute udalgintzatik gauza asko aldatu aldirela, eta ari da ematen eztabaida parametro batzuetan, ez dakit oso, non ez dago aukerarik proposamen inguru ditz egiteko, edo ez aukera gutxi, ari gara erosten marko bat, zoritzarrez, batzuk ari erosten Espainiako eskumak daukan marko bat, ez? Mierda, kaka, hori posik daude, ez dakit, niretzako, momentu honetan duen egoera soziala oso konkretu dela, ditugun erronkak direla oso potenteak, politikari batzuk egotea kokatzen eztabaida nun salbame de luz, uste dut oso arriskutsua dela, eta uste dut pentsatzen dutela euskal jendartearen heldutasun puntua dela oso txikia, eta kezkemak horrekin. Bai, ez, egia da justu ez, horri aria egiteko ez aipatzera nijoala justu asteburu honetan, bai, EAJak eta Euskal Herria Bilduk biek arrasaten egin dutela
ekitaldi nagusia, ala ere ez, Inigo Urkullu kanpainako lehenbiziko egunean, ez, atara zuen markoa bazen, hori ez, nola ABC-k, hainbat takide hoi, zeudela Bilduren listetan eta gaur da eguna, ez, diskurtso horrekin jarraitzen dela, beraz, badela batira, ez, edo EAJak eta PPk kanpaina bera egin dezakete, eta ez, hori da ere Euskal Herria Bilduko egunetan leporatu diena, ez dagoen ahalmenik benetako eztabaida politikoetarako. Eta hor, baita desafekzio politikari buruz eta hitz egin dugunean, eta Carlosek komentatzen zuen modun, zertan erori egin gara. Pero zuk irakurtzen badituzu edukia, jendeak ez du edukia, ez baloratzen baizik, eta ez du sinesten. Zen eta ikusten dute hitz ez dagoela sakontasenik, ez dagoela benetako edukirik. Dagoela utza eta utza eta gero ez dago gehiago. Orduan, aurkitzen dutenean, hauteskunde garaian, zer proposatzen duten, eta joaten garenean, benetan zer proposatzen duzu herri batera, edo foru aldundientzako, benetan zer zaude proposatzen. Aurkitzen gara, ez dagoela benetazko proposamen konkretu bat. Ez dago euskararekin hitz egiten eta begero aztertzen baldin badegu zer proposatzen zuten, ikusten ari garena da pilota ipintzen dutela leku baten, beste baten, baina zer egiten, zer proposatzen dozu, zen da edukia, non dago gakoa, nola aurki alditzakegu bestelako estrategiak, ze motatako egia da adibidez, Elkarrekin Podemos proposamen bat bota egin da, dala dekretu aldatzea. Ongi, baina hor dago benetazko sustatzen dagoen arazoa, dekretu batean, euskara dago, dekretu batean ez dago inondik inora, euskararen erabilera eta euskarak dauzkan orain erronka oso desberdinak ez dago dekretu batean bakarrik sostengatuta. Badauz oso faktore desberdinak. Eta ez bagaude hitz egiten edukiari buruz jendeak zer erosten dago. Erosten dago pertsona bera eta partidu bera. Eta haiek ez direnak partidetzaileak hau da. Ikusten dutena da, edukia begiratzen dutena da, desafekzio oso garrantzitsu bat. Eta gainera, erori egin gara, ez soilik, ez da Espainiak estatu baten besteik, eta olatua ekarri zen Brexiten garaian, eta baita ere Trumpen garaian. Eta hori guztia lotuta, ez da, sare sozialekin, gaude, mundu baten, ez da, oso superficiala dela. Eta hitz egiten dugu mail batean oso superficiala dana, eta benetan, horrek ez du loturak emozionalarik elotzen, eta ez bat ditugu lotura emozionalik, horrek ekarriko dau desapego bat, eta desapego ekarriko duena da ez sinestea politikan. Eta badauz, pertsona asko benetan ez dutenak. Askok zergaitik bozkatzen dute. Bozkatzen dute eskubide bat delako, baina ez benetan da eduki bat dagoelako. Eta ikusten ari garenean eta entzuten dugunean, askok da, eske bozkatu egin behar dugu zen eta eskubide bat delako. Baina ez goaz, ez nago bozkatzen benetan, ez da, nagoelako eduki eta hau eta proposamen hau bozkatzera. Eta hori da demokraziaren erronka oso garrantzitsu bat, eta estatu nik uste dut mundu mailan ematen ari den olatu oso garrantzitsu da, eta partiduetan begiratzen ditugula, eta ez dugu adibidez proposamenak eta estrategiak bozkatzen. Eta hortatik eragitzen dena da, polarizazioak, ez ikustea, eta aldi berean desafekzio oso garrantzitsua. Niri, lehen Carlosek komentatzen duen zuenean, abstentzioarena, egia da, orain inkestak ematen dutena da, oso obsesio garrantzitsua. Signifikatiboa da, ikusiko dugu gero ze gertatuko den, ez da, justo asteburu horretan, eta ber, norarte helduko den, ez da, abstentzio hori, baina edukia hain superficiala izanik, ez dago harreman lotura eta emozionalki ez gara lotzen. Orduan, horrek areagotu egingo dau, hainbat egoera non ikusiko egingo garen, gero nola perbideratu egin behar dutu. Baina badirudi, olatua eramaten digula, benetan, Carlosek komentatu egin duena, dana ikustea oso modu superficial batean, eta erortzea hainbat dinamiketan, gainera eta hori erlazio batera eramaten badegin badugu, oso toksikoak direnak. Non dago egitura eraikitzaile bat, non dago diskurtso eraikitzaile bat eta heldu bat non esaten ari garena da, nik proposatzen dudana, zuk egin aldezakezu hau, baina nik perbideratzen dut eta ikusten dut hau eta proposamen hau egiten dut. Erdondik, hori da, nire baita ere, baina orain dela urteak faltan bota izan dut edukia, eta hori, ez ere, estatu mailan eta kongresuan ikusi egin dugun dinamika bat dela. Eta horretara ohitu egin gara gizarte mailan. Eta hortatik, geratzen gara, ez ebesgabe utzarekin.
Eta utz horretan da, ni partidu honetatik nago, eta ni bozkatzen dut, uste dut eskubide bat delako. Ez benetan edukia bozkatzen ari naizelako. Ez zein marko jartzen den horre iritzitakun zera? Bai, nik uste dut, kanpaina honekin, ez dik esan duena, nik egia esan alde batetik, bai ikusten da, polizazio bat ematen nahi dela EH Bildu eta EAJaren artean. Uste dut ere hori normal, ulertu behar duguna ere bai, estatuan badaude beste hauteskunde, esan nahi dut, marku estatala daukaten alderdiek ere bai, dituzela beste erronka batzuk. Eta ikusten duzunean teleberrian kanpainako korteak, ikusten duzu EAJaren ekitaldia potente, EH Bildukoa potente, eta gero ja, hortik aurrera, azten dira, bi pertsona gertzen dira hor, ja, como nivel komunikatibo ezakite egizten da, eta ere pentsatu behar dugu, segurazki PSek edo Podemos berak edo PPek Feijóorekin, dagoela beste, hemen gertatzen dena da, bere impulsaren beste pisa bat, eta agian askorentzat dela prescindiblea. Orduan, EAJ eta EH Bildu egotea autozentratuta, eta beraientzako izatea oso estrategikoa edo hemen gertatzen dena, hori ere bai, logikoa da. Beste aldetik ere, komentatu dugunarekin nun jartzen, zen markoa edo nun jartzen ez da bida, izugarri dutzen zait, etaren txiklea norarte luzatu alden. Aitera zenean albistea, egunero dago gaiak, ez dakit engantze duen, baina nire entzat, ikusten da, posiblea da hau luzatzea gehiago eta, ez dakit. Gero, adibidez, EAJ erabiltzea lehendakariren figura ere bai, lokatxo horretan sartzeko, iruditzen zait ere nahiko arriskutsua lehendakari delako figura bat, nire uste zaindu behar dela modu instituzional, eta erabiltzea baza hori ere olako, bere ekarpena izatea gainera gai horrekin, gero nahi badugu, hori da, gero elkarbizitzaren garrantziari begira, urrengo pausuak, 28an ez da amaitzen bizitza, orduan, erabiltzea lehendakari bat gai honekin planteatzeko batalla elektorala, pizkat, arriskutze ditzen zen, da nik ez nuke egingo. Horrek ez dakit horren atzean dagoen urduritasun puntu bat, edo pizkate todo bala, edo ez dakit hor benetan zen nolako EAJak zen nolako inkestak manejatzen dituen makinaria guztia jartzeko mai gainean, edo agian ere gaudelako esatuta parametro batean duen, todo bale, eta 28tik aurrera aldatzen dugu markoa. Eta nik uste du gero ere bai, polarizazio horretan, batzuk agian asumitu dute euren papera, nik PSek modu batean dago nahiko, ez da sartzen olako eztabaidan, igual ere berak asumitzen du, bere papera dela ere paper bat nahiko horkila edo ez, egoten da muleta moduan beti, dago ondo hor, eta bai dago planteatzen gauza batzuk horrela gazteak, etzai bizitza, eta gero bai ikusten du Podemos apur bat, batzutan sartzen da eztabaida horretan, baina geratzen da como lekuz kanpo ere, porque zera nahiko sartzen da afera horretan, baina gero Galdakaon egiten dute ekitaldia, eta Galdakako daukaten zinegotzi bakarra esaten du, nigo naiz gobernuan EH Bildurekin, eta gauza asko egin ditugu, aldaketa egon da, tal. Orduan, garo, zaila da paper hori, nahi dugu sartu hori lehia horretan trio bat izateko, ez? Baina gure papera pizkate, ez dik esan dut dut bai dela gola, ez dutela amaitzen paper edo izaera propio bat izaren, eta nire ustez, eskerre estatalista hori izan du beti paper bat, izan du esparru bat, baina bai ikusten dut hauteskunde edo kanpaina honetan, pizkan nora ezean, atxore bai, esan esoretan ere, herriurratzekin ere, sartutako pizkate, ez du ekarpen handirik egiten, ez dakit oso ondo, nahazten du eskola publiko, hezkuntzaren eztabaida dela orokorragoa, herriurratzekin, uste dut pizkate... Izan daiteke agian PP eta PS Madrilera begira edo bertan duten posizioari zain edo egon daitezkela, PP agian sorpresatana eraman dezake bertan gora baldin badira, agian Zipristin edo egingo diolakoan, baina egia da EAJak eta Euskal Herria Bilduk hemen bautela hor esparru handiagoa, eta egia da Podemos ekuazio honetatik agian kanpo geratu dela. Baina ekuazio
honetatik eta ekuazio askorengatik bai, aldendu egin dira, ostras, eske nola hasi egin zen eta zen bai, batez ere ikusten badugu, ezta, Elkarrekin Podemos izan duen ibilbidea historikoa, ostras, niretzako da ez dakit nortzuk egon diren atzean, nortzuk egin duten kanpaina, baina ez dute aurkitu klabea. Osea, eta ikusten da, eta ikusi egin da estatu mailan ikusiko ditugu hurrengo hauteskundetan, izango dela, bai, eta gehiago Yolanda Díaz hartzen baldin bado beste, hor ja Podemos izango da katastrofikoa. Egia da hor egonda bereziki, eta ja estatuari begira egon dira komunikabide asko. Interesatu egin zaiena, bestelako rolak eta estereotipoak eta puloak eta zirremurroak botatzea, egitea, kea asko eta gainera bereziki nahiko matxistaz izan direna, bereziki oso sartuta, metatuta dagoela ia diskurtso gutia Irene Montero gizajoarekin. Eta baita bera gero sartzen da, eta gertatzen da Carlos komentatu egin duena, Elkarrekin Podemosi gertatzen zaiona da, ni sartzen naiz honetan, baina gero ez daukat baliabide nahikorik hori ondo jarduteko, ez dakit nola jolastu, ordan saiatzen naiz modu batean, eta gero joaten naiz, eta bai atzerantz botatzen denean, begiratzen diogunean, baina zergatik sartu egin zara. Ezin baduzu partidu hori jolastu, horri da, heldutasun maila, igual aurki egin bardo, eta hor da bereziki atzean daudezen pertsona horiek non begiratzen dute, pixka bat nola komunikatu, zer egin, nora jun, zeintzuken izan aldiren nora arteak, eta hor bereziki galdu egin dute pila bat, eta Euskadi mailan jolastu egin dute, elkarrekin EH Bildurekin. Nahi izan dutenean sartu egin da, bai, baina nahi izan dut beste, eta orduan geratu egin gara, baina non zaudezu? Baina zein da zure lekua edo, ez dago, gauzak ez dira edo txuri edo beltza, ni baita ere bentsatzen da, daudela gris asko, baina jolastu egin dute, modu batera da beste, eta baita ere, eta ez zunten da askotan, ez da bereziki hainbat partidetatik parte hartzen dutenak, eta komentatzen da, ez da, zein leku hain argi gutxirekin daukan Elkarrekin Podemos batez ere hemen Euskadin. Eta eta ikusiko ditugu hauteskundetan, baina nik ez zait gustatzen asko, bereziki espekulazioa da ikusiko dugu, ez dakiz zer, baina, ostras, bai uste dut, izango duen golpea handitzoa izango dela. Segurenik handitzoa izango dela, zen eta ez dute aurkitu. Adibidez, eta Alkarrozeko raiko oso ondapetu egin du. PSOE aurkit, da bere papera hemen. Da horrela, egon algara, urbilago edo urrunago, baina da bere papera, zen eta badakite hemen daukaten harremana eta esan duten harremana bestelako izan da. Egia da hor bai, ni bai puntutxo bat ipiniko nuke, nik ezkerraldeko ez da herri batekoa naizela, eta ezkerraldeko ez da herri askotan, PSOEk zeukan botere oso garrantzitsu bat eta presentzia handikoa eta guztiz galdu egin dago. Orduan, hor bai, ze motatako estrategiak eta politikak eraman izan dituen ni betidanik, ez da, ezaguten izan dutan herri horietan eta are gehiago migrazio oso altua, barne migrazioa oso altua zeuskaten herrietan, zer egin duten hainbazte herri galtzeko. Eta izatez, ez da, oso kazikiak izan diren hainbat herrietan guztiz galdu egin dute haien boterea. Eta aldiz, bereziki hor hartu egin dodenak, ez da, hor jolasaren partida izan da EAJak. Eta horrek bereziki Bizkaian nik uste dut eragina izango duela Foru Aldundietan. Bai, ez egia da bintzat euskal politikaren norabidea edo ez, azken hamarkadetan bai jundela aldatzen, eta gian herriz herri sartzen garenean ere ez, EH Bildu eta EAJ talka hori ez agertzen denetan ikusten dugu ere, EAJaren herrietara begiratako politikak ez antzandia ere, hartzen dutela diskurtso aldetik alare orain artekoak ikusita ez, ez dakite halako maila antzekoan abaritzen duzuen udalerriak direnean ere. Nola, markatu Ikusita ez lehen txiklea eta estiratu eta ez ere hitz egiten egon garenean agian ez, markoa orokorrago ari direla planteatzen, baina halakoak ikusten gabiltzan udalerrietan sartuta ere. Bueno, nik uste dut gero, badagoela fenomeno bat, ikusten baitu gure datuak, eta egia da, EAJak orokorrean
lortu duela bereganatzea PSD-tik eta PP-tik boska asko azken hamarkada honetan. Batzutan ere gure mentalitatea, zergatik, bakoitza dauka bere publiko, eta zen nahi dute hirigune batzuetan, orain dela 10 urte PP-k bazituen bere boterea edo horrela, eta orain geratu da oso egoera marginal batean, eta boskatzaile horiek, ez dakigu ezin da jakin, baina segurazki ez dira pasatu eskumatik eskerrera. Jarraitzen dute eskumako parametro batean, eta segurazki asko EAJ-aren autua egiten dute, orduan. EAJ-ak ere bai egiten duenean olako diskurtso bat, segurazki jakingo duela bere estimazioetan, baduela publiko bat, eskumakoa, eta PP-ri eman diola boska bat, edo horrela, eta ninotu, bakutsak ere egiten du diskurtsoa jakinda zein den jasoetzailea. Herri batzuetan egia, herri txiki, herri batzuetan programak badauka edo pertsona berak badauka garrantzia zalantza barik. Uste dut hor badagoela kanpaina egiteko beste modu batzuk eta naiz eta komunikabideetan egon diskurtso orokor bat gero herrietan egongo da, tabernetan, hau bestea tal, baina hirigunetan agin handia dauka marko orokor hori, eta hori ere nik uste alderdiek badakite. Eta horregatik, ari dira, kokatzen hori eztabaida. Niretzako, zaila izango da ateratzea hortik eta programara jotzea, baina uste dut hori dela ezinbestekoa, bentsatu dal hauteskundetan. Ikusiko dugu hemendik eta datorren astera horretan biderik ireki den, eskerrik asko bi gaurrekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara. Kompetitiboa bereko